Urtea kale gorrian hasi zuen Koxmek. Bazakien hasi bezala, urte txarra izanen zela beretako. Urte akabalean izen pentsatzen jada, hasi bertzerik ezpazen egin ere. Kale gorrien, bai, hasi zuen urtea. 2015 omen zen. Ta ze inporta du horrek? Ze inporta zitzaion Kosmeri, 14. urtea, 1349. urtea, edota 2015. urtea izan. Bere zoritxar urtea izanen zen, eta bazakien hoi aski ongi. Ana Marik erranazion jada. Aurten Kosme, aurten zure urtea izanen da, ala errantzion, edo mehatxua botazion. Kosmek mehatxu gisa hartu zuen. Maite zuen Ana Mari, bai, ederki zaintzen zuen, egunero bazka ematen zion, prestatzen zion maitekiro, ezin zen kexatu, baina bazakien beren bideak hasi berri zen urtean banatuko zirela. Betiko banatu gainera. Urte akabalean izanen zen hori, hortaz zer egin? Etxipenak jota zagon Kosme. Baina, aprobetxetu behar, urtea albezain ongi pastu behar, naiz eta etzen sobera ongi hasi. Kale gorrian baitzagon. Zerura beiretu eta hausnartu intzuen Kosmek. Bapatean, Miguel agertu zen. Urte zerrion, Miguel! Urte zerrion, Kosme! Izan ere, Kosme eta Miguel, zerriak ziren, zer erranen zioten bada elkarri?